Bueno, irukote, jolasaren txanda iritsi da, aritz gure zati guztokoena. Gure zati guztokoena, beti dugu jolas bat. Gaurkoan, nik baieztapen batzuk irakurriko ditut, hemen ditut apuntatuta, eta zuek nori pegatzen zaion gehien baieztapen hau esan beharko duzue. Nor da probableagoa tarari. Beka, lehenengo baieztapena da, nor geratuko litzateke komunetan ataskatuta, eta grabaketara berandu iritsi. Txan, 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 txan. Marina, bai? Bai, Irurak adoze. Nor da gezurtiena. Hau da putxoa Hau da bustitzekoa, hau da guri gustatzen zaigun horietakoa. Bat, bi eta hiru. Beitu, baina, Beira, Andere gezurtiena. Nork egiten du ghosting gehien. Venga, bat, bi eta hiru. Bi eta hiru, Andere. Bai. Markatu. Andere, irabazten zabiltza baina por goleada. Bale, urrengoa. Nork ligatzen du gehien. Hau, Venga, nos bat. encanta. Nakianatik. Eta hiru. Gozatu Ui, ui, ui. dut. Ui, ui, ui.